Haupa, Odei. Epa! Kaixo. Etorri, Odei. Beno, Odei, xabalinarekin askotan ikusi zaitugu, olimpiadatan ere bai, eta orain beste mundu bat probatu behar duzu. Hemen, kamaren mundua. Bai, ezta? Bai. Eta, ilusionatuta edo... Bai, azkenean beste bizipen bada, eta bizitzak esperientzia berriak bizitzeko da, ez? Abuztuaren 6an izango da zure kasuan. Azken gala, bai. Azken gala, oso okerrez baldin bagaude, baina nola iritsi zara zu honetara? Odei. Bueno, hau izan zen argazkilari baten bitartez, ez? Nik argazki batzuk egin ditxun, kolaborazio baten berakin, eta bera lotuta da mutilen zertamenakin, eta deia jaso zeban edo, esan zetzen, mutila nahi dugu konkursorako. Hori izan zen dela 2 urte. Eta nik esan, nik ez to nahi horra. Ni jabalinista nahi, ni kirolaria nahi, ni mundu hau. Ikusten zaitu hor kirolari gisa. Ni mundu hau arrotza itzen jatan, ez? Eta aurreko urtean, beste argazki sesio baten, berriro, mutila hau etortzea nahi dugu. Eta orduan, familiakin pixkate komenta honeban gabonetan, hau esan dezte, holan, papatien esan eban 24 gabean. Hau esan dezte. Segi, aurrera punta hau, eta bizi, eta berze ate zabaltzen dut, no zer, esperientzia berri honek. Eta holan izan zen, holan hasi nintzen mister esperientzia. Zuen gabonetako familia afari hori interesgarri izango zen, Zagi banik. Beraz, hasieran ezetz, eta gero baietz, animatu egintzara orain. Ezetz izatezan batez be, salako zozer niretako oso arrotza, ez? Eta nik ez dakago gogorik pasarletan ibiltzeko, ez dakago gogorik nire zentrautan hau kirolian, eta nahiko ondo doia kirola asuntua, eta hola izaten. Baina gero, berriro esan zestenian, pixka eta saldu zesten hobeto zertan datzan, eta barduan bare bat buelta honetzen, eta komenta hone banan etxian, eta baiezko amon zesten, eta aurrera. Bueno, probatzea da dena. Behin bizitzen garala. Hori da. Zu bizkaitarra ez zara, eibartarra zara, baina Bizkaia. Gauza bat negot esan. Bai, esan. Gainera, lehen holako desfile moduko baten genuen, desfile benefiko bat, eta bertan ezautunan bikide, basoia zena, ja izena monda zegoa zena. Eta igual horrek eraginen bat egin zeban. Animatu zintuen. Azkenean, dana gente normala gara, eta aurrera. Ongi, baina esan dugu, bezala zu eibartarra zara, eta Bizkaia ordezkatu zoaz? Bai. Hori nola da? Naiz pixkate aldrebesa. Naiz eibartarra, gipuzkoarra, bizi naiz momentuan atletiko residentzian, Realakin konpetitzen dut, mister asuntora Bizkaitin oia, azkenian Bizkaian bizi izan naiz azken 6 urtetan, eta zeuan ja mister bat gipuzkoakoa. Nik esan neban, nik gipuzkoatin edo joan, azkenian nire provintzia zesten ezin dozu. Mister Gipuzkoa jaukeratuta da zenan, da Bizkaia. Aizu, Odei, Ariana kontatu dugun bezala, lehiaketa zure kasuan abuztuaren 6an izango da gala, baina lehenago hasiko da, ezta? Bai. Aste bete lehenago hasten da hori, ezta? Uztaiako eta 11. Eta, nola izango da hori, nola eramango duzu hori? Ondo, espero ondo. Neri lo itxia lagatzen badezte. Entzun duten agaitxik lo gutxi xamarra itxen da. Bai. Ez dakit zeba, baina lo gutxi xamarra itxen da. Eta lo gutxi da humore txarra igual urtetzen jata. Zergatik lo gutxi, Ariana, zuk badakizu? Estamos a 1000 cosas, básicamente. A 1000 gauzatara zadete. Gaude, goizeko 8:00 bukatzean arte, igual goizeko 3:00 arte. Bai. Osa, gaude a tope. Ni lehenko nahi Eratu ere egin gabe, aste bete horretan. Ni lehenko nahi zolan, 3:00 arte, bueno. Eutxe egin berko diozu, ez da, Odei? Red Bullak edo urten biako dira, non baitzen. Nik uste kafeak injun berko diozu, ez dela. Kafearekin eta behar bada lasaitzeko beste zerbaitekin ere, bai, ez da? Bai, lo itxeko. Ez aserretzeko, lo gutxirekin. Bueno, ez dakit ze pasauko da bertan. Nik neskena ikusiko dele lehenko eta gero mutilena bizi beharko. Preparatzeko. Bai. Hala ere, Odei, hau abixatu egiten dizuete, ez da? Zuek epaituak izango zaretela zuen jarrera delata, eta tartean inguruan epaileak egongo direla, baina agian jakingo espazen dute hori horrela dela, ez da? Trampa gutxiago egingo luke jendeak. Hola, nik ikusten dut, gaizki ikusten dut abizu hori emon izana. Ze azkenean jendea oso faltsua da, oso. Nik ikusten dut eta
bai kirol munduan eta behin kamarak urtetzen dian momentuan aurrera, jendeak beste realidade bat erakusten dago eta niri hori esgata bat ere gustatzen. Esan beharko hori holan zanik, eta bakoitza batan modukoa izatea. Azkenian hori zelebel plumero esaten dana, azkenan igartzen da, baina nik usten dut hori ezebela esan beharko hasiera baten, eta bakoitza beradan modukoa izatea, konkurso guztian zehar, eta gero esatea, bueno, hau eta hau baloratu dugu, eta honen gaitxik, resultagoa, urten dana. Beraz, epaile zinguratuta egongo zarete oholtzan ez zaudetenean ere, eta behin oholtzan zaudetenean hor ze izango da kontuan, ze baloratuko da hor? Oholtza gainean? Pasarela, desfilia, pixkat zelan mugitzen zanazu hor kamaen aurrian, alde batetik, fisikoa, eta gero, hori, berak oratoria esan da bena, hitz egiteko orduan, zelan moldatzen zaran, zelan erantzuten dozun, nik uste hori dela baloratzen dana. Gero, bi gauza horiek nagusiki ez da? Bai, itxura eta pixkate hitz egiterako orduan. Arianak esan du urduri dagola, zu nola zaude? Ni ez, nik ez nago urduri. Oraindik denbora ere baduzu, ez da pixkatxo bat? Beste aventura bat gehiago odeien bizitzarako, azkenean hau moduan bizipen badala, hori beste bat izango da. Eta han urtetzean eta publikoa daunean, azkenean tentsio bat urtetzen da, baina momentu horietan da erakutzi hardanean, balio dozula.